Bilera erabat informatiboa izan da, baina hala ere labetik proposamen ezberdinak egin ditugu. Lehenengoa eta importanteena, hezkuntza eremuko langile guztiekin, kolektiboz kolektibo, prebentzio planak adostu eta negoziatu behar ditugu. Bigarrena, langile eta ikasle guztientzako norberaren babeserako ekipamenduak behar ditugu. Ekipamendu hauen baitan kokatzen dira maskarillak. Maskarillen hornikuntza ikastetxe horretako titularrak eman behar du. Administrazio publikoaren kasuan, administrazioak. Maskarillarik egongo ez balira, ikasle, familia eta langile guztiei dei egiten diogu planto egiteko. Osasuna da jokoan daukaguna. Gure iritziz, erabat neurri produktibista da, oso ekonomizista. Langileak eremu produktibora lanera joan daitezen, umeak non utzi izateko neurri bada. Labetik argi daukagu, zaintza lanak eta kapitalaren metaketa ez direla uztargarriak. Eta krisi honetan, zaintza krisia ere daukagunean, pertsonak eta bizitzak erdigunean jarri behar ditugula. Beraz, langileontzako baimen ordainduak eskatzen ditugu. Aurren edo menpekoen edo helduen zaintza hori bermatu ahal izateko. Eskolak partzuergoko matrikulazioa ezinbestean martxan jarri behar dugu. Ja. Horretaz, eskolara itzultzerakoan, osasuna bermatzeko eta berme hori erabatekoa izateko langile guztiei tesak egitea eskatu da. Ratio jaitsiera hauen aurrean langile gehiago behar ditugu. Irakasle batek ezin du bi gela aldi berean kudeatu eta gainera telelanean daukan ikasleen irakaskuntza aurrera eraman ere. Langile gehiago behar ditugu eta hurrengo ikasturterako prebizioak ere beharrezkoak dira. Hezkuntzan inbertsioa behar dugu, inbertsio ekonomikoa. Behintzat, barne produktu gordinaren 6% izan dadin. Arrakala digitalak sortu duen etetearen aurrean, ikasle askoren hezkuntza prozesua eten egin da, diagnostiko zehatz eta erreala behar dugu. Ikastetxe, zein ikasleren prozesua eten den. Eta honen aurrean, hezkuntza sailari eskatzen diogu norbanako hezkuntza proiektuak, hezkuntza planak aurrera eramatea. Hezkuntza komunitateko langileoi gauza asko eskatu zen. Irakasleoi, hezitzaileoi, garbitzaileei edo zuzendaritza taldeei. Batetik, kurrikuluma edo ebaluazio irizpideak egokitzea. Bestetik, sukaldari edo garbitzaileen epiak kudeatzea. Eta zuzendaritza taldeei ere bai, ordezkapenak eskatzea. Ardura hauek hezkuntza sailarenak dira, eta langile asko ere kaltetu ditu. Ordezkapen asko ez dira bete eta asko langabezira joan dira horren ondorioz. Estresa sortu du langile askorengan, eta telelana eta bizitza edo etxekoen zaintza ez da izan uztargarria. Horretaz gain, gainerako elementu batzuei buruz, errelebo kontratuei buruz adibidez, ez dugu eserriak. Itzultze horretan, zuzendaritza taldeei eskolen antolamendua egokitzeko eskatzen zaie. Eta eskatzen duguna da, hezkuntza sailak benetan, era bateratu batean, irizpideak, bitartekoak eta baliabideak eskaintzea. Eta ikuskaritzetatik, irizpide horiek zorrotz betetzea. Oso eredu produktiboari lotutako metodologia bat da. Batez ere, ikasleek edukien jabetza hori lortu duten aztertzen duena. Horrelako metodologia salbuespen egoera batean martxan jarri dena da. Espero dugu, hemendik aurrera, bestelako metodologia pedagogiko eta hezitzaileak martxan jartzea, eta honek oso leku txikia izatea. Ikasleen konpetentzietan eta gaitasunetan zentratua dagoena, hezkidetzailea eta feminista izango dena, doakoa eta askatzailea. Zentzu honetan, eskola komunitate ezberdinak konfluentzian eta elkarlanean lan eginez, Euskal Eskola Publiko Komunitario hori, herritik, auzoetatik eta eskolaz eskola eraikitzen jarrai dezagun. Baina langileen eta osasuna babestuz, gogoratu, norberaren babeserako ekipamendurik ez dagoenean, planto.